leku gehienetan bezala, denak alaitzeko, ez? Pentsatzen dut, unerokotasuna pixko bat aztu eta, denak elkartu, generazion arteko elkarrarremanare pixka bat sustatu eta nik uste tortako balio dutela. Talde bat gaude eta talde horrek gitarau bat osatzen du eta gero guk egiten duna da programa, baina denan parte artea beharrezkoa da, bestela ezinezkoa da. Holako herri txiki batean 5 launen artean dena antolatzen. Oilarra jeisten dugu, azkenengo urtetan ohitura daukagu oilarra jeisteko, eta hasiera emateko goxoki batzu banatu eta holako gauzekein, eta guain joku batzuk antolatu ditugu frontoian, eguraldi txarra daunez, eta gero horren ondoren bazkari bat egingo dugu. Bazkaria nahi duen guztiak etortzeko aukera izaten du, eta bazkalde ondoren kantu pixka bat egin. Ostiralan daukagu pintxopote eta gero ondoren daukagu trikitixa pixka bat. Eta gero larun batean arratsaldez umentzako egitaraua. Eta gero afaria eta gero juerga pixka bat. Gabezin dago eta bul ere bai. Eta gero igandean, arratsaldean, goizean pelota partiduak eta daude. Igual berezina izango litke, gaurten neskak etorri behar dutela pelotan jolastea. Neskada berezia igual hori izan leike. Eta gero ondoren daukagu bersolarik daude, 4 bersolari daude, ganbaran egiten dugu. Estalpean, aderrebik ez du nitene bai beste unetan, baina estalpean daukagu bersolarik. Ondoren izango da sagardo dastaketa, eta sagardo dastaketan ondoren festai amaiera emango zaio, gutxi gora bera hori da. Usteet olako ekintzak balio dutela, denak gaudenez pixka eta alaiago, alkarren arteko harremanak nik usteet estutzeko balio duela. Nik usteet aldentzeko baino gehiago elkartzeko balio dutela. Eta, egia esan da, gero lana itiare bai tokatzen zaigu denai, eta, batzutan ere bai alkarrekin tokatzen dira, afarie prestatzen egon litezke 20 urteko mutil bat, egon liteke 40 urteko neska bat, eta amon bat ontzi garbitzen edo tokatzen dena. Lehenengo jarran jeitxu erain deu, eta goxokek eta botaizkiue, eta guain hemen probak tein behar diteu. Gauzek eta antolatzea iteu, olako gauzek eta gero gauen parranda eta pixkat, eta putzgarrik eta jarri merendola txokolata da eta olako gauzek. Gora Garaitzako festa!